Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana deitu duzun Miguel zure zerbitzariarentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan apostoluaren epistolari. Zenide maiteo, guk ontatik berri, eriotzatik bizira aldatu gara. Zenideak maite dugula. Maite zuena eriotzan dago. Bere zenideak gorrotu duena gizon hitzailea da. Eta badakizue, gizon hitzaileak ez daukala beregan betiko bizirik. Ontan ezagutu dugu jainkoaren maitasuna. Arek bere bizia eman behar dugu gugari. Guk ere gure bizia eman behar dugu zenideentzat. Jaunak izan. Kristu jainkoak baitu gaur Kristo piztu. Bere indarrez piztuko gaitu. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren ebangelioa San Mateoren liburutik. Aldian Jesus egonera esan zuen. Bere kargua zua ita, zenduren jauna. Gauza hauek, jakin zuen eta zuen borde eta jende zuneari erakutsi gainizkioz. Baieka, ala nahi izan duzu. Nire ekarrera emanik, inorez du ezagutzen semea eta baizik. Ez baita ere, semea baizik, eta semeak hartu nahi izan dionak baizik. Zatozen ilanan ekartuo, lanpetuo, eta nik adin duzetuzet, arrezazu dituzan eta ikasun gandik, biozera naiz eta apala. Eta aurkituko duzue, zuen animentzat hartzen denez. Nire ustaria deura baita, eta nire zama ari. Jauna, esan. Eskerrak zuri.
zatozte nigana nekatuok lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hoixe da Jesusek egindako promesa, hoixe da gure jaunak, gure hartzaionak agindutakoa. Pentsatu behar dugu, jangoikoak maite gaituelako egin gaituela. Eta gure bizitza, gure existentzia, mundun diren guztiak, jangoikoaren maitasun horren ondorio direla. Pentsatu dezakegu, zenbat gauz eder dauzkagun mundu honetan, ze gauza bikaina den bizitza, eta egia da, gauza askokin gertatzen zaigula, estimatzen ditugu bereziki falta ditugunean. Horregatik, heriotza gogoan hartzen dugunean, horrek gogorazten digu ere, bizitza ze doai paregabea den, ze gauza ederra den, jangoikoak egindako zenolako oparia den. Eta opari hori egin digu gu zoriontsu izateko, eta elkarri maitatuz, elkarri lagunduz, elkarri bizitza atseginagoa egiten saiatuz bizituak izateko. Gaurkoan, hain zuzen ere, Miguel ari gera despeditzen. Bere garaian ezin izan ginun, aurtengo egoera berezi hau izan delata, pandemia honengatik beste modu batera despeditu ginun, eta gainera, esango nuke, egoera honek gogorazi digula distantziak ez direla bakarrik fisikoak, eta askotan urruti egonda ere, bakoitza bere etxean egonda ere, gertu egon gaitezkela, eta espiritualki elkartu gaitezkela beste modu batera ere. Eta batez ere, jangoikoa toki guztietan, garai guztietan beti presente dagoela. Gaurkoan Miguel despeditzen dugu, hemen, bere herrian, berak hainbeste maitatu zuen herrian eta elizan, pentsatu dezakegu, ze gauza zoragarria den olako eliz bikaina eukitzea, eta dana etxarri arroin esker hola eukitzea herriko eliza, eta bertan halako ospakizunak, jangoiko adoratzeko, sakramentuak ospatzeko, gure difuntuak modu kristauean eta merezi duten bezala despeditua izateko. Berak hain zuzen ere, Miguelek, akordatzen ez ben elkarrekin nola kontatzen ziten, bere Ameriketako istorioak, han Arzai joan zelarik, lan gogorra eta ze denborak pasatu zituenan ardiak zaintzen. Eta pentsatu dezakegu baita ere, Jesusek propio jarri nahi izan digula adibide hori, eredu hori, bere burua hartzai on baten tokian jarriz, bera gure hartzaiona dela azalduz, ardi guztiak ezagutzen eta maite dituen hartzaiona, Jesus. Gaur eskatzen diogu bere ardi honen alde egin dezala, bera bezala hartzai izandako Miguelen alde, hartu dezala goiko zeruan, betiko bere hartaldean, bere zeruko hartalde hortan euki dezala Miguel. Badakigu gure bizitza ez dela betikoa mundu honetan, ez gerala betiko jaio, baino aldi berean Jesusek nahi du guk jakitea ez dela dena bukatzen heriotzarekin, baizik eta badagoela beste bizitza heriotzaren ondoren. Eta han esperoan degula maitasunez egin gaituen jangoiko onori, beti ereko hartzai onori, esanez zatozte nigana nekatuok lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hartu dezala, gure jaunak Miguel bere goiko zeruan, eta Miguelek handik egin dezala gure alde. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, arenarekin elkartuz. Hartozuk jauna, hilan zeruan,
jaide eta lagun, asko ditu jota mindu, baina jaunaren agintzak beza, minori gozatarindu. Hartu zu jauna, ilau zeruan, betiko bizi lekuan. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zerurren erregina, aleluia, aleluia. Tu zaigu Jesus jauna, aleluia. Zuregandik sortu dena, aleluia. Ilobitik zutitudan, aleluia. Zerurren erregina, aleluia, aleluia. Tu zaigu Jesus jauna, aleluia. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko guztizona, Miguel zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta auspez eskatzen zure semea salbatzaile aitortu duenak epaile errukitsu harki dezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen, gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik aingeru taldeekin batean goresten zaitugu kantatzen degula. Kantar ezagun aingeruekin, zeroko janda ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zeru galunak goresten duten, goresten zure
berabai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaturik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta nizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna mundu honetatik zure ganara manduzun Miguel, zure zerbitzaria. Eriotzean zure semearekin bat egin dena, piztueran ere berarekin bat izan da. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean, joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazutanak zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doartsuarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin eta gizaldi guztietan zure dizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez gaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zure eta jangoiko alguzidun hori Espiritu Santuarekin batean, oste eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errenua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emain guztu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegu ezkero, eta ez guten talde eraman, eran atera gaitzazu. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esnada apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eskurik eman gabe baino emaiozue pakea ekarri. Jainkoaren bilotza, munduko pekatoa, kentzen duzuna, errokizak izkigu, jainkoaren
jainkoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, nire zure etxean sartzeko, Baina ezazu bat eta asetan ondastu. Eta familiaren izenean, eta parrokiaren izenean, eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Migeli behar bezalako despedida egitera. Familiari zuen gertutasuna, zuen maitasuna agertzera. Eta jangoikoari haren arimaren alde erregutzera. Eta bukatu aurretik, azken erresponsoa errezatuko dugu Migel zenaren alde. Beti betiko zoriona, gure hileri eman jauna, betiko ari zabalean, zure Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bediz zure izena, etor bediz zure erreinua, egin bediz zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egun ontako ogia, barkatu gure ezorrak, guk ere gure ezordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi garaman, baina atera gaitzen zu gaitzetik. Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentua utzi digu bideko janari. Egizu Miguel, gure anaia, janari honen bidez, Kristoren betireko maira iritsi dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerra. Egizu